Nabil gara eta, bueno, hau da gure estreineko diska, bere begiei deitzen dela. Haupa, Lau partaidez da osatuta taldia, eta hori, ontxe kaleratuko dugu orain diskoa, bere begiei deituko da diskoa. Hoxea gure asmo, behintzat kontzertu jotia da disfrutatia. Hoxea gure nahi principalena uste, neutzako behintzat. Legition beti egon da musika mugimendu oso handia, beti egon dira taldeak, batzuk urten dute, beste batzuk ez, ditugu etzaiak, eta gero gu. Baina bai, beti egon da, orain gazte asko daude jotzen, edozein estilotako musika, eta bai, mugimendua beti egon da. Gure bizitza musikari gabe, ez dut imaginatzen, da gauza bat bizitza guztirako egitotena barrez. Eskatzen dugu bai, lokal gehiago egotea eta mugimendu gehiago kontzertuak egiterakoan eta laguntza gehiago.